Zer da turismoa? Igual oso evidentea da definizioa, baina hemen gauza batian nahiko nuke insistitu ez. Bidai eta egonaldiak, urteteri behar argi dago, baina ez ezagun aztu, turismo mota ezberdina daudela, bale? Batzuk datoz aixira, ondo pasatzera. Beste batzuk lanera, bai? Negozio turismoare ez dugu aztu behar, askotan turistetaz hitzeitean azten ditugu, datorren turista pila bat, datozela lan egitea. Negozio turismora, bai? Horun karo, bi horiek batuta, dazkagu bisitariak. Ze diferentzia dago turista eta txangozale baten artean? Turista da hemen lo egiten gelditzen den pertsona bat. Zanek gaur hemen lo egin du, turista bada. Bai? Egia da. Lanera etorri da, gero guri hitzaldi bat ematea eta bere perigogeko esperientzia kontatzera, eta egia da, lanera etorri den horretan ere, aisi puntu bat ere euki duela, ez? Eta gero daude, guregana lotara etortzen diren turistak. Hemen ikusi behar da ere, nun egiten dugun txangozale eta turista arteko korte hori, ez? Hau da, Gipuzkoako ikuspegi bat hartzen baldin badegu, Bizkaian lotan dagoen bat, eta guregana egun pasatorrena txangozale bada, ez da turista bat. Euskadiren ikuspuntutik hori turista bada. Dena depende, markoa nun jartzen dugun. Eta gero daude, txangozaleak. Txangozaleak dira, egun pasa bat egiten dutenak. Ni donostiarra naiz, ni donostiarran egun pasa baldin manator horiora, txangozale bat naiz. Eta txangozale eta turistek egiten duzte bisitarien osaketa. Horren ikusten dut, bere ditzen barko dukela beti, bisitarietaz, egia da beti turistara jotzen dugula, eta guk ere beti horrea jotzen dugu, denok ulertzen dugun termino badelako, baina pixkat tekniko kizunak izateko ditzen bar dugu, bisitariek eta euskerek eta euskarak daukaten harremana da. Turismoaren sektoreak, baina pertsonetara junda, bisitariek eta euskarak dakaten harremana. Claro, oso errez ikusten dugu, enpresa batek produktu edo zerbitzuak saltzen ditula. Enpresa batek zerbitzua generatzen du, hori eskaintzen du, merkatu batek hori kontsumitu erosi egiten dio, eta horren truke, diru bat dago, eta bar. Claro, guk bisitariei ere, eremu bezala, eskaintza bat egiten diegu. Eskaintza bat egiten zaie. Beti daude motibo batzuk, arrazoi batzuk, eremu batera joateko edo ez joateko. Claro, hor, norberak, erabaki behar du, zer eskaini nahi duen. Tamen azten gaia, ikuspegi ezberdinak lantzen, ez? Hau da, guk hemen esartuko gara Euskadi bat eta zitzaiten, Euskadi batek zer eskaintzen du, eta zer eskaini nahi du. Horrela ikuspegi ezberdinak onditezke, batzuk nahiko dute gauza bat sustatu, beste batzuk beste gauza bat, baina egia da, hortako egiten dira normalian turismoko dinamizazio planak, turismoko plan estrategikoak erabakitzeko zer nahi dugun eskaini, ze bisitari mota erakarri nahi dan, eta horrek noski gero zer eragin izango duen gure herrian, zatik egia da, turismoa defendatzen dugunok ere, erartu behar dugu turismoak zer eragin ditun. Eragin batzu ditu positiboak diranak, eta beste batzuk ez diranak positiboak, negatiboak diranak, urnoiek ere danak kuantifikatu eta neurtu inbarria. Eta hortaz danak izan bargera konstiente. Claro, guk Euskadi batea ju naiz ez, datu gehienak Euskaditikan dazkalako. Euskadi batek nola erabakitzen du bere burua kokatzea, ez? Hau da, ze eredu turistikoren alde egiten du Euskadik, aurkeztu ditun plan ezberdinetan, ez? Eta kokapen horretan euskara, hau da, guk kokatzen dugunean, definitzen dugunean, gure herria zer da nola dan, euskara sartzen dugu edo ez. Hau da, aktibo bezala kontatzen dugu edo ez. Junaiz, 2000 eta
bederatzira atzeraino. Turismokoak ziurrenik ezautuko duzue, hor dago plana, Txiasek egintzuna, hori Basketur sortu zanean, Basketur Euskal Turismoaren garapen agentzia, Basketur sortu zanean egin zalnengo marketing plana izan zen, bomba ondila sortu zuen, debate asko sortu zuen claim bat ere sortu zuten, Euskadi Made in, nortasunen aldeko aposto ondia egin zen plan horretan, plan hori 4 urtez egontzan abian, eta definizioa euskera erderaz ekarri dut, gero ikusiko dugu askotan, nahastu egiten gara eta beste dutan kontuatzen gara, euskeraz eta erderaz testu berdina jartzen dira. Eta askotan bisitariei kanpokoi begiratako testuetan ez da kontutan hartzen, haien euskaldun batek ere irakur dezakela. Eta askotan, ikusten dituzu testu batzuk, euskaldun bati esaten euskeraz, bizi ezazu euskeraz esperientzia hau, edo ikasi euskeraz lau hitz, eta euskeraz idatzia dago, euskaldun bati duzendua. Orduan, egia da, badaudela testu batzuk, hau eta hurrengotan erderaz jarri dituala, porque euskerazkotan justo gaurko gai horiek kenduak daude ez. Hemen, honek hau da, Euskadiko kokapen turistikoa 2009an egintzena. Hemen monitzen ubikazioa, eta bigarren puntua, hizkuntza aipatzen da. Aktibo turistiko bezala. Bizi daukagun hizkuntza bat, Europako hizkuntza enzarrena, gure kultura eta ezberdinaren punturik gakoena, eta bar, da gero azten gaia, hiriburu eta zeitzeiten, kostaz, berdeaz, gastronomiaz. Orduan, horria, kokapenetikan bertatikan, ege nagusieta jartzen da euskera. Claro, hori garen ikusiko dugu, hori egin leike, hori gero praktikara eramatia da zailagoa. Baina argi dago, kokapen eta atraktibo turistiko bezala eta gure herren aktibo bezala, 2008an ez da zalantzan jarri, beti egon da hor, euskera eta euskal kulturari sustatu egin behar dela, eta horrek egiten dula gure herria ezberdin eta interesgarriago gure gana etorriko dan bati begira. 2012an, izan zen, hau baina lehenago, gobernu aldaketa egon zen, eta egia da sartu zanean Patxi Lopezen gobernua euskal nortasunarekin zituen zantzu asko erorintzian. Horietako bat, meidina eta kokapen turistiko hau ere, pixkat erori gintzen eta beste aktibo batzuk edo balian jarri zian. Hori eta gero, etorri zen 14-17 turismo planan, guri toko zitzaigun sortez hori erantzia, eta guk oso harri ikusten genuen da turismo jende askorekin itzen da pixkat, Txiasen planian planteatzen zen ideia horretara itzuli behar ginala. Ez argi zegoela, gure herria ezberdin egitezun gakoetako bat, gure kultura, gure nortasuna zala, eta hortara joan behar ginala. Toriko kapenean oso harri ikusten genuen jarri behar genuela. Gero, konparrituko ditugu, gero horrek zailtasun eduki ditzaken, baina oso harri ikusten genuen gure kokapena 4 puntutan oinarritu behartzala, ez? Bat jartzen genuen gastronomia bizia, ez genuen aipatzen gastronomia, uste dugu gastronomian gu baino hobeak diran eremu batzuk badaudela, Frantzia adibidez, baina gastronomia bizitzeko daukaguneran agien orgu bai gera bereziak edo obrenak ez, ekoizleak, kanalak, kalditateak, ez dakit badagon beste eremu bat munduan hain leku txikian, hain beste gastronomiarik enazteko kalitatezko zigilu ditunak, erokeri bademezen badazkagun. Daneako biderbi edo biderriru. Horren hemen egia da, hor zentxeriz maila ondia dagoela. Gero beste bi kokapen zian, izaera eta nortasunarekin erlazionatuak, hori hartu ginen, junginean kanpora hitz egitea jendearekin, Madriden bereziki, asko baloratzen zutela gure izaera, Euskaldunon izaera. Hotz bero joku hori, hasieran hotzak omen dirudigu, baina gero oso beroak gerala, gure estil hori, nortasune dagokionez, gure euskera, kirol bihurtu ditugun ofizio horiek, garaibateko ofizio horiek, mitologia, jaiak, bilakaera, kulturera aldaketa eduki dugun azken urteetan,
Eta gero azken puntua zen, helmugen askotariko dasuna ez. Oso liku gutxi egin daitezke munduan 2 ordutan hain gauza ezberdinak ikusitzakezunak. Bai? Arabar herri esatikan, Hondarribira, horrek egiten du oso ezberdin. Orduan, bi eje nagusi jartzen genitu, lehen 3 puntuak euskal nortasuna osatzen zuten, eta gero bestea zen zeleku egon den, nun ginen kokatuak. Klaro, hemen hasten gaia zailtasunekin, eta hemen zaudete teknikari asko, agian gu baino gehiago dakizuenak. Turismoan beti insistitu dugu pila bat, nik uste lehenengo turismo plana 2007an egin gendula, hemen dauden batzukin gainea orduan landu gendun. Zertzen genuen, beti kontutan euki behar da, bai turismoan, bai arlo profesional eta inkluso personalean, beti ekilibrio bat bilatu behar dela, sortzen dituzun espektatiba eta gero eskainiko duzunaren artean. Beti. Horren guztientzen genuen, beti ditzen genuen, euskal kultura osatu behar da, euskal folklorea, ja, ados. Eta gero nahi iristen dianean, zein gaute. Hori nola biziko dute. Si ez dago, ezin dute. Gaur iristen damaten nola biziko du. Nola ikusiko ditu, biziko ditu herrikirolak. Nola eukiko du aukera bertso saio batean juteko, nola eukiko du aukera elkarte gastronomiko batean juteko. Aktiboan jarri nahi ditugu, ez? Gure kulturaren parte da. Baina gero ez ditugu gure elkarte gastronomikoetan bisitariak nahi, Oain, elkarte gastronomiko batzuk, hasi dira, irekitzen eta bisitariak ekartzen, eta ez da gustatzen, eta elkarte askorentzako diru sarrera bat izan daiteke, eta gure kultura ere beraie erakusteko balio du, porque, ez duna balio da, eta hori bisitariek ez duten nahi, da beraie izoze artifiziala eskaintzea. Hola, ez zuentzako ingo dizuegu, elkarte gastronomiko tipo batera etorri eta hori ezagutu. Ez, nahiko gendukena da, zuen kultura ezagutu eta zuen kultura, sartu. Herrikirolak, bai, oso ondo. Zenbat ikusi lehizke. Zeukera daka. Zenbat sustatu nahi dugu hori, imaginatu, hori hasten gela jartzen guri sustapenetan lehen mailan, norbait zen, nik hori ikusi nahi, honea iritsi, eta zeukera dazka. Udan astean behin daude zarautzen, edo bestela, herritan, auzoetan, jaietan, aukera bat egon leike, eta horrela, presa gaudene bai, bisitariak onartzeko. Bertsola ditzan, berdin. Zerra egin dezakegu bisitari batekin, frantses batekin. Nahi baldin badu etorri bertso saio batea. Bertso afari batea. Nola eskainiko diogu hori? Itzultzaile batzuk ekarriko ditugu beak uler dezan, edo esan edo ez lasai, zu sartu eta imaginatu zertan haidian ez. Osa, dia bizkat, errealidadera etortzeko hori nola egin duen ikusiko dugu, aukerat hori nola konpondu dan. Egia da, badaudela, taldetan baldin bazatoz aukerak kultura hau bizitzeko. Hau da, gero hitzengo dugu ez, Zumaiko kasua edo euskera edo kultura produktu bihurtzeko. Gauza da, kontatzea, nolakoa gera, nora etorri zeran, baina gero ezingo dezu bizi. Oso zaila dalako. Gutako asok ere ez dugulako hori gero bizitzen. Euskal dantzak berdin. Gure dantza dazkago, baina, gero honea datorrena, aste buru pasa bat, igual oso zaila izango du euskal dantzak ikusi alizatea. Euskara. Oain datozen biru diapositibak, igual min pixkat ingo dute. Baina berdin. Herri euskaldun bat, gure hizkuntza dugu. Bai, hemen leku politian gaude euskerantzako. Baina ditugu datu batzuk, Euskal Herrira juten baldin bagera, kalean zenbat euskera entzungo dun, onera etorrenak, 12 badala. Hemen dazkau. Datuak Gipuzkoan 1,11 batera iristen da, edo mendaka hau da Euskal Herrian, soziolinguistika klusterreko azken datuk hartu ditugu, ez dakit badagon beste informazio berik, hori da topatu duguna, eta bernintzait 5 puntu gora bera. Jarretzen dut, sortzen ditugun espektatibak eta gero ikusiko dutena. Hau da, datu hauen, ez da guztiz agertzen, baina datu hauen arabera, Euskal Herrian, euskera 1,13 bat entzungo dute bataz beste, kalean. Kalera bilera hartu dugu, zatik bisitariak kalean egongo dira. Ez da aurren eskolaratzea deredua, 1,80 izan, bisitari horrek kalean zer entzungo du, ez?
Bisitari horrek, egia da, Gipuzkoa batean, 31% batean gaude. Eta ja, hemen jartzen bali magera, eskualde honetan, igual datuak handiagoa dira. Uemako udalerrietan, ez dakit 70% bateko ratiori erabiltzen da, baina ez dakit kalera bileran, edo ez dakit zeretzen, baina, berdin du. Eta pixkat, guazen jartzea, bisteriaren buruan, ze eskaintzen diogun, eta gero zer ikusten duen, karo. Hau gero produktu eramateko garaian, zailagoa da ez, orduan, klaro, abola esan da, eske, reizta zaila izan, gogotzen naiz plana egin duenean, eta gero inditugunean, beste plan batzuz, eske, ezin dugu, hau kontatu egin behar da, hau gure gana datorrenak jakin badaki. Gure gana datorrenak badaki nora datorren. Badaki Euskal Herria datorrela, badaki gure kultura daukagula, badaki gure hizkuntza daukagula. Orain nahi patezan, uemak lehen urtean, oen dela bi urte, egin zuen ikerketa baten, jendeari ez diola molestatzen, klaro. Gure kulturaren kontra edo gure hizkuntzaren kontra zerbait daukana ez datorriko. Osea, horiek aztu ditzagun, ez ezkigu importa. Bai, baina berdin du, ez kasontarako. Osea, ez dira etorriko gure gana. Euskararekiko fobia badutenak edo euskaldunokiko fobia dutenak ez dira etorriko honea bere oporra pasatzea. Leku pila azkate hortarako. Klaro, berriz erderara noa, zetik euskaraz ezberdina da webgunea, bai? Euskadi Turismoko webgunea, estontako pantailazo batzuk, nola eskaintzen duten Euskadi, ezagutu Euskadi, no gastronomia, 100% Euskaldun Bask, zure bidaia, antolaketak. Eta hemen, nola bait, saiatzen dira, Euskal kultura hori txertatzen edo eskaintzen. Claro, hemen dago puntu bat, euskerazko webgunea ez dana agertzen dela, atrebete con el euskera. Vale? Hemen, nola bait, saiatzen dira, Euskal kultura horrekin edo euskerarekin relazionaturiko puntuak sartzen. Hau da, atrebete con el euskerako pantailazua, ez? Urtiak eta maiztu turismoan egin dira iztegitxoak, hitz batzuk ikasi, lehenengo hitza egintzazu euskeraz. Naiz tagian gero ostara ditzan kafeteroak ez dakin zer dan kafe hutsa. Hori dala gagun beste arazo bat. Agian bisitari batek esfortzu bat egiten du, niko endazkatik ikasle batzuk unibertsitatean Txinatik etorri dianak, eta gero eta hitz gehiago dizkate euskeraz. Txinatik etorri dia, Erasmusean, eta ezean, kaixo, Jon, ostras. Horonea, hasi gana zen, Txina ikasten bai bere hizkuntzan egiteko, baina egia da, horiek aidia esportzu bat iten. Imaginatzen ditut, kafe bat eskatzea, igual ikastute utxa eskatzen, eta egan bestalion dagoenak, ez daki hori da, sektorerekin ukezak egun problema, baina hemen daude, ze esfortzu egin lehizkein. Gero hitzengo dugu arratsaldean, ze gehiago egin laiteke. Nire bukara hitzengo eta bai, produktizatzea, euskara produktu turistiko bihurtzea. Hau da, euskara, nolabait, balioak jarri eta webgunean, modu nagusi batean, esplikatzea, ze hizkuntza daukagun, ze historia daukan, landu lehizke gero hitzengo dugu ze bai, nola saltzen dugun euskara, ez? Saldu egin bar, nola kontatzen dugun euskara, ze histori kontatzen dugun euskararen inguruan. Euskal kulturaren inguruan, ze aipatzen da? Hemen dago teoria bat, aipatzen dute, batzazte, gastronomia vital. Orain naizta turismoa sozialistek hartu, ez zuten aldatu Euskadin kokapen turistikoa. Hortaz berez, 2008an finkatu genuen kokapen horrek, oraindik martxan jarraitzen du. Hortaz, gastronomia vitalek hemen jarraitzen du. Euskara hemen dago, dantzak. Hemen, adibidez, zeiten duzu, bertxore saioekin, manik irtera bat eman diote. Dago hasieran kontakizun bat, zer dan, zeintzuzian batzuk, link batzuk gehiago informazio jasotzeko, eta bukaeran, bueno, konsulta aquí las próximas citas. Zartzen zea, eta heltzen zaitu, webgune batera, dauden bertso saio guztietara, eta animatzen baldin bazea, pues bejon deizula. Hortik aurrera ja, zuretzako adok prestatu beharko zenduke, bilatu bertsolarien bat prest dagona, normalean, asteburu baten lan egiteko, bilatu bisitari bat prest dagona ordaintzeko oso zaila. Bideragarria, baina zaila. Jarretzi da zue? Nahi bat zuen moztu duzen momentutan, Claro,
Hau alde batetik, bigarrena, guazen noain, hau da, alor publikoak edo Euskadi batek zer egin dezaken. Guazen, bestalde pasako naiz, guazen bestaldea basatzea. Bisitariak. Zertara datoz gure gana. Ez? Zergatik datoz Euskadira. Gauzat, negoziora datozenak, datoz, lana egitera. Bai? Lana izan daiteke bilera bat, bilera komertzial bat. Kongresu bat, kongresuak erota gehiago antolatzen dira. Incentibo bidaiak, bale? Incentibo bidaiak, ulertzia ez zer dian? Sariak ematituztenak enpresei bere langilei orduan hor, lan gutxi eta isi asko egiten da, bale? Negozio turismo sartzen da, baina, bueno, kanalak ezberdinak dialako, baina hor aisi desente sartzen da. Hauek, normalean, lan egitera datoz, baina isia ere egiten dute, hemen, dago begi biztan batek adibidez lan egiten du negozio turismoarekin, eta eramaten ditu, eskaintzen dira arraun egiteko aukera, igual enpresa bateko 10 kideri, edo danadalakoa, ez? Baina hau datoz, lan egitera, eta kauzo ben inguruko informazioa, ibiltur mize ikerketan ebaldin bazue, gaur ez du sartu datuak, honaiz, aixi turismoarek usteet, lanuntza igual errexena dala ulertzeko, baina hauek adibidez, onera datozen jendiak, enpresa munduan lan egiten duten emakume eta gizonek, bai daukate, kontzientzia bat turismo kulturalaren inguruan. Hau da, neko 60 batek esaten du ibilturren dazkatzu edatuak, turismo kulturala eurentzako garrantzitsua dela. Eta ez onera etortzeko negozio egitera, baizik, negozio egiteratoz, kongresu antolatu balako, edo errekurtso nazkagulako. Baina ondoren, pertsona hauek, etor daitezke aisi bisitari bizila euren familiekin. Eta horiek, bai balioan jartzen dute kultura, beti gastronomia eta peseen azpitikan, baina bai beste atzu baino gehiago. Orduan, hau nik uste bai dela aukera bat, nolabait, maiz turismo honetan euskarari ere bere lekua emateko. Jakin da, honera datorren jende askok, badaki da no datorrela, baina nik uste dator, agian aisi turismo baino hobekuntza margen handiagoa dagoela. Hau da, kongresu askotan, hitzaldi askotan, euskarari ematen zaion garrantzia oso txikia izaten da. Edo zero, edo askotan, kaixo ongi etorria denak, y seguimos hablando en castellano. Hori da askotan ematen zaion presentzia, eta hori bai landu leikela gian gehiago. Aixia, dena gea turistak momentu bat, dena gea bisitariak. Ez dezagun mesedez inoiz hau aztu. Zertara dator jendea, ondo pasatzera. Hau ez dezagun inoiz galdu foko hau. Gure gana datorrena, bere oporra pasatzea, dator bere urteko egun garrantzitsuenak gure herrian pasatzera. Hau da, aste bete, bi aste, familiakin, datoz honea ondo pasatzea hortaz, eta badakiten hori datozen. Ez dezagun hizkuntza arazo bihurtu. Eurentzako. Oain urtuko ez duna da. Eurek badakiten hori datozen. Baina, bueno, pixkatere bizitza mundu guzei errestu inbertzaio. Bai? Ez ezagun astu zertara datozen. Claro, nondik datoz Euskadira. Hemen da zegu bi franja, ez? Bat, txangozaleak, jaikastela zerdian, eta turistak. Oso target ezberdinak dazkagu. Eta zenbadia txangozale eta zenbadia turistak. Turismoen lan egiten degunak urteak damakizkigu jakin nahian zenbat txangozale eta zenbat turista dazkagun. Eta orain arte ez dugu datu hori modu fidagarrian lortzerik eduki. Orain hasi gera lehen datu batzuk edukitzen. Hemen jartzen dizkitzuet publikoak dira, odeianen daude, aldundiko webgunean. Donosti batean, hau da, oain irakurriko zenuten, inea idala iten egun hauetan mobilen, bueno, guk ere indegu turismoan, lehenago. Hainbeste publi eman gabe, baina intzan. Horrek emateko informazioa, jakiteko, nundik, zet bizitari mota eukidegun herri hauetan. Hau da, Donosti baten, 184 txangozaleak dira. Eta 116 turistak. Hau da, hemen daude kenduta donostiarrak, bai? Eta txangozale esan nahi dugunean, hau, aldundiarentzako da, hortaz, Gipuzkoan lotan ez dagoen jendea, bale? Egun pasa bat. 184, bale? Paisaian 77, Getarin 173,
interesgarria, nondik datoz txangozale hauek, nungoak dira? Donostin, 26 gipuzkoarrak, donostiarrak kenduta. Euneko 84 laurden bat dira gipuzkoarrak. Bizkaiara bat Nafarrotik euneko 11. Euneko 37 bat Hego Euskal Herritik dator. Estatutik bestela euneko 21 bat, Frantzitik 24 eta beste kanpotikan euneko 19. Hau da, nik uste datu oso importantea dela. Daukagun, bisitarien azteko, euneko 27 bider laro gaitala, euneko 30 hori, azteko Hego Euskal Herrikoa da. Lehenengo gauza. Donosti baten dauden bisitari euneko 30, Hego Euskal Herrikoa da. Berez, kostauko litzeago horiek turista bezala katalogatzea, ez dira turista, pero horiek ez dira kanpotarrak. Bueno, ez dira kanpotarrak ez. Baina horiek danak, normalian gehienak, kotxeekin entortzen dira. Beti txangozaleak dira kotxeekin problema gehien sortituztenak. Porque egun baten gatik berrintzegu, gure kotxeekin, sartuko gara zentroko parkineaino, Getarin adibidez Nafarrekin da ondartza juten dianak, baina ez dute diru gastatzen, porque bokatak hartzeute. Kotxe utzi, eta martxa beti egon da piki hoi. Guarea juten geha behaiei perretxeko lapurtzia, eta baiek gure ondartzeta diru ikutzi gabe. Bai, txangozalek dira, eta guriak dira, bai, ez? Orduan, claro, turistetan, pixka ja aldatu iten da, bale? Aldatu iten da. Turistak batu, lotan gehatzen dianak, Euskadin, hau da Euskadi, bale? Euskadin lo egiten dutenen, euneko 15 Madrideti dator. Euneko 11 bat, barne turismoa ditzen zaiona da. Bai? Hau da, autonomia erkidegoko pertsonak, autonomia erkidegoko beste leku baten lo egiten degunak, izan ben motibo ezberdinengatik. Hemen, asuntoa da, Eustaten datuetan, oraindik, eta ez dakit noizbait lortuko dugun, ez dut uste, ezin dugu jakin pertsona horiek zergatik egon diran lotan hemen. Noi da, faena bat, datuen irakurketa bat egiteko garaian. Orain esaten danean, eta nik uste gina mezuek aldatu inbar diala, ez? Euskadira 4 milioi pertsona etorri dira. Ez da guzti zuzena. Euskadin 4 milioi pertsonek lo egin dute Euskadiko ostatu ezberdinetan. Azteko, horrek edu nahi 4 milioi pertsona dienik. Pertsona batek lo egin izan du 2 baino gehiagotan. Ez du esan nahi kanpotik etorri direnik, porque euneko amarra sikera, 4 milioiek ez dira kanpotik etorritakoak. Eta hoitatikan batzuk asko etorri dira negozioturismo eta batzuk aiziturismora. Lokual, datuak ere askotan ezagutzen nondik ateratzen dira, ez da gero askotan ez dugun ondo erabiltzen. Gero Katalunia dago, euneko behatzi bat. Katalunia jarriko katalanez, lehen break txiki, nola da denboraz? Break txiki gaiten, lehen komentau dute janekin, hizkuntza bat itzultzea, marka bat norberaren herri marka itzultzea ez itzutzen inguruko debatea ez, nahi bat zuen lan egun baten horren inguruko jardunaldi editea, porque da, apasionante horren ingurun diskutitzea, bain Gipuzkoan hortaz hitzeiten ibilegean, nola itzuli gure herri marka, Katalunia bain oso urte bereziak bizitzen ari da, eta duela hartatuk erabakizun euren marka ez itzultzea. Katalanen izango zala, y punto pelota. Ondarri batek bere garaian hartu zuen erabakia bezala. Erabakizun, zala marka bat, ez zala itzuliko, Gipuzkoa markarez ja ezin da itzuli. Euskadi bai, Euskadiekin arazo handi badakago, Basque Country bai itzultzen da. Basque Country euskeraz, ez dakit nola Euskal Herria edo Euskadi da. Nori ere, beste egun bateko debate bada, baina Kataluniak erabaki du ez itzultzea bere marka horrek ere identidadearekin ikusten dut zer pentsatu badaukala. Egia da, errexagoa daukala beste herrialde batzuk baino. Piskat, imaginatu Alemani batek ez dula itzultzen bere marka. Deutschland, piskat, agerri izu bentek eta gure ganatu zenan, igual Alemania jekote. Sin más, buelta bat emateko eta horren ingurune bentsatzeko ez. Zergatik dator jendea Euskadira, bai? Estatuko bisitariak. Ibiltur, 4.000 pertsonei egiten zaien ikerketa bat, 2 urtean behin, bai? Eta bedia, turistak.
Hauek harrapatu dira, lotan 20 minutuko galdetei bat egiten zaio, con lo cual, harratu horrituzu beraien establezimendu, bai? Orduan, karo, ez da zuzenean euskeragatik galdetzen, agian izan liteke aukera bat, urrengo ibilturrean euskara gai bezala zehazki galdetzea, litzake txorakeria izango, baina bai galdetzen da, tradizioa eta ohiturak edo jai herrikoien inguruan. Hemen zer galdetzen da? Ze motivaziok ekarri zaituztezu Euskadira? Zer motibatu zaituzu onera etortzea, ez? Bost da maksimoa, bale? Gastronomia, txango ibilbideak, hiriak, artea ondarea, tradizioak eta ohiturak. Berez hemen euskara saluzelu. Jarri dugu Andaluzia, porque atentzio ditu dugu Andaluzek, euskal kulturarekin edo gure entitatearekin relazionaturiko beti puntuazio altuak atatzen zezkia. Eta lagina desente altua da, Bilatu 4.000 pertsona diala, Espainitik 1.000 eta piko, 1.500 pertsona hartzen dira. Osa, Andaluzak 200 ingurongo dira, con lo cual, bueno, lagina fidatzeko mokua da, ez? Orduan, hemen gero, debati leike hau, ondo dagon, ez dagon, baina, bueno, 5. puntun dago gure tradizio eta ohiturak, ez? Jode. Atzerrikoetan antzeko, bai? 3,5 esatukoak, atzerrikoak 4 puntu, badirudi atzerrikoak garrantzi pixak gehiago ematen diotela kultura eta gure nortasuna eta ezagutzeari, ez? Hemen datoz 2 puntuia garrantzitsu. Onera datozenean, zer egiten dute? Zer egiten dezu honea etorri zeanean? Hemen daude galdera batzuk diala oso obioak. Ez dakate balio asko. Noski, zu etorri balde mazera, etorri zera ezagutza eremua. Galdera hori, pixkat soberan dago ez, baina, bueno, Euskadi ezagutu, hiria ezagutu, mundu guztik jan behar du, Lengoan esterrek zatezin. Jandalo mundu guztik behar du, jandalo mundu guztik behar du, evidentemente, hau turista dialoi behar dute. Baina, bueno, beste leku aztan janak ez du garrantzia zuek ere pentsatu, ez dakit, juten balin bagea mendikan Huesca aldera, Benasque aldera, zein da gure motibo principalarea juteko. Principioz natura izango da, ez? Hemen beste batzuk eta azkagu. Monumentuak ondarea, museoak, tradizioak eta kultura ezagutu. 140 bat. Egia da, pixkat altugo dala, jatik hemen, gu geuk, gure kultura eta gure tradizioak ezagutzea, gutxillo ateatzen da, datu eta horrek bataz bestekoa beraka tiratzeu, ez? Egia dizo pixkat, baina, bueno, hori kenduta, ongo ginala, hemen, museoen azpitikan, bai? Gero, debaituko dugu hori asko edo gutxi dan, Igual, ondo duten zaigu, edo gehiago nahi dugu, edo ez minatatuak dira. Atzerritarrengan, datua antzekoa da, guzan 40 piko, kendu euskaldunak, 140 pixkat gehiago ateatzean unagertzen den tradizio eta kultura ezagutzea. Claro, hor asumitzea, hor euskera dago, euskara jarriko bandu agertuko zen, ez dakigu, baina ez dakigu informazio oberik gaur egun hori horrela ebaluatzeko, ez? Bale. Hau bai da, nire ustez gauza bat importantea. Hemen aukeratu bat zuten gauza bat, bai? Osea, zein da Euskadiko alderdirik erakargarriena estatuko bisitarientzat? Bat, kalitate gastronomikoa, inguruen natural eta paisaia, hiria, herria, kalea, giroa, nortasuna, euskal izaera, jendea, 9% identitate euskal kultura, 4%, fijatu andaluzak eta katalanak, bale? Katalana igual espero genezaken, andaluzena sorpresa positibo bat izan dela. Bueno, esan genezake, bi hauek batuta, 13% bat euki dezakegu, bueno, beraientzako gauzarik erakargarrienetako bat, gure nortasun kultura pakete hori izan daitekeela, non euskara argi eta garbi dagoen, ez? Eta atzerriko bisitaritan,
beti patroiak errepikatzen dela 13 zan, hemen bi aduta 15 baten egongo ginake. Claro, oain hemen azten gaia, pixkat hau esan da, hasi gaitezkeia, debatitzen ez? Bueno, non kokatu nahi dugu euskera? Nola jokatu nahi dugu euskerarekin bisitari hauekin? Hor ja, ikuspegi ezberdina daude, debatitu dezakegu, gero atzalera ditzen dugu ez, noraino nahi dugun sartu euskera beraien esperientzian gure herriarekin, noraino ez. Eta beste galdera bat, nire ustez, agian lagunduko diguna honi erantzuten, zein da helburua? Ze helburu daukagu? Euskera turismo euskara uztarketa horretan. Gure helburua da bisitariei gure eskaintza aberatsago bat egitea. Gure helburua da datorren guztiak kontziente izan behar da hemen hizkuntza berezi bat daukagula, kultura berezi bat daukagula eta modu bat bestea erakutsi behar diogu. Gure helburua da turismoak ez bakarrik euskerari edo euskal paisaiari ikusiko bezala kalterik ez egitea, baizik eta euskerak turismoak ere laguntzea euskarari hasteko mundura hedatzen. Horrek pista asko emango dizigu, definitzea ze helburu daukagun, zer lortu nahi da. Ideaean zer nahiko genduke. Datorren bisitari orok euskeraz lau hitz ikastea, datorren bisitari orok jakitea euskera dela Europako hizkuntza zerrena, datozen bisitariek ez afektatzea gure zinguruntako paisaia linguistiko, ze helburu daukagu. Ezakatera entzunik, Galdera, gero atzalen igual ditzen dezakegu, nola ikusi dezakegun hori ez? Guk hemen, hasieraten, Buenmakoekin, Imanolekin, Zumaiko Turismoteknikarien hitziten egin zinen ontaz, bueno, zer rol ezberdin jokatu lehizke? Maila ezberdinak daude, inditzakegun gauzetan. Bat, oinarrizkoa, duela urteak egiten dana ez? Euskeraz hitz egin gure euskarri turistiko guztietan. Bueno, ez dut esan, pero evidentea da, euskarak sektore honetan duen zortea da, administrazio publikoak kontrolatzen dituenez, euskarri gehienak, euskarri guztiak danak daudela, gutxinez, euskeraz eta erderaz. Eta gero ja, beste hizkuntzetara itzuliak. Baina, karo, nola nahi dugu hitz egin euskeraz? Zer nahi dugu kontatu euskeraz? Zer esan nahi dugu? Europako hizkuntzarrena dela, edo hizkuntz bizi badala. Eta hemen dauden gazteen 80% hizkuntza horretan ari dela ezten, eta urte batetik gazteak, geranok, geure gurasoak eduki zituzten, gazteak, gazteak, geranok, gure gurasoek eduki ez ditugun, errestasunak eduki ditugula euskera ikasteko, eta horri hendikan prozesu batean gaude. Zer nahi dugu kontatu euskararen inguruan beti euskarri turistiko guztietan euskarak duen espazio horretan? Lehenengo puntua hori, desente oinarrizkoa da. Eta gaina hori, gure hori relativamente komo daukagu, hemen normalean administrazio publikoak ez duelako zalantzan jartzen, perigoren kasuan ez bezala, euskarak duen garrantzia eta euskara balioan jartzea. Aunque sea testu horretan. Gero hori nola aplikatzen den beste debate bada. Bigarren puntua, euskara turismo euskarri eta paisaia turistikoan. Ez esan nahi du honek, turismo euskarri ez nahi komunikazio, ez da baizik eta iristen geranean eremu turistikoa eta bertan baldin badago panel bat, ze hizkuntzetan egon behar du. Nori zuzendua dago panel hori? Hizkuntza guztiak presentzi berdina eduki behar dute? Hizkuntza bakarrean egon behar da, 2 hizkuntzetan, 4 hizkuntzetan. Eta ez ezaguna zu zertara etorri den bisitaria. Horrun, hori ere erabaki behar dauda. 4 hizkuntzetan jarri behar dugu orokorrean uler dezan. Euskara egon behar da hundian eta txikian beste hizkuntzak. Euskaraz bakarrik, horren ingurun ere, pentsatu behar dugu, lehen aipatzen dugu eta bukaeran denbora limakatzeneko nuke, ze unetan dazkan harremanak bisitariak euskararekin. Eta gu nola kudeatzen ditugun une horiek
bisitariak euskararekin ditun kontaktu une horiek positiboak izan daitezken. Eta euskaraz maite min dadin, eta gero bere etxera doanean bueltan, euskaraz modu positiboan hitz egin dezan. Tik ez ezagun aztu, bisitariek, turistek, eremu bat aukeratzean, 160 fidatzen dira kontatzen dietenaz. Hortaz hor aukera handi bat daukagu gure hizkuntzare kanpora zabaltzeko, ez? Eta gara dago paisaia turistikoa. Eta ni hemen guztiz adoz, umako batzukin behin hitzein deunean, gauzatzuk ere zinen adoz, ez batzukin bai. Claro, egia da, eta ja sektore pribatuekin topatu ingea. Ez dakit norba dago sektore pribatukoa, baina zaila sektore pribatu askotan, turismo alorretikan baiekin lan egitea. Zergatik, askotan, ez gaituztelako ezertarako behar. Dazkate jatetxeak betetak, dazkate hotelak betetak. Zertarako goaz gu kontatzea, gure pelikulak, Euskadi Gastronomika, ez dakiz zeklu, edo jarri zazu kartela hau mesedez euskeraz, bizkuntzetan, betean hau nahi ez liatu ez. Naizta esan, eta nik uste hori egia dela, hemen datorren bisitariak euskeraz ikusteak ez dio inongo kalterik egiten. Inkluso kontra, positiboa da. Ados nago egiten zen egurretakin, jendari ez duela molestatzen euskeraz ikustea, badaki non dagoen, badaki nora etorri den. Claro, aukera martzaio gero ere, eta nik uste hemen hortan oso eskuzabala gehala, bere hizkuntzan ere gero ulertzeko eskaintzen ari gehan hori. Baina ez ezagun euskera kendu. Kanpotarrai behera, kanpotarrai ez die molestatzen. De hecho, modu batea do bestela, gustatzen zaie. Igual ez da gehien gustatzen zaien, igual nahi agute pintxoa jan, baina euskerak plus bat suposatzen die beraiei. Eta duten esperientzia borobildu egiten du hizkuntzak. Orduan, hori dela, sektoreari ere helarazi behar diogun mezu bat. Euskerak ez dizu inongo kalterik egingo. Eta ez dut izena esango, baina Donostiko sektoreko personas ez dinon, que no nos aporta nada el euskera. La gente ya nos entendemos, digo, bai, ados. Eta erderak enduko bazen ulertuko zeinakete. Frantsesez edo ingeleraz ulertuko zeinaten. Eta egia da zure tabernarentza garrantzitsua dela, zu bisitari pintxoan ez gehiago kobratzea edo zerbitzuen matematea, zu kaixo bat euskara esatea baino. Hor ez dugu zalantzan jarriko. Baina bisitarien esperientzia borobilagoa eta hobea izango dela, aukera baldin badu ikusteko, gauzatzuko euskara, eta gero behar baldin bada, karta, beste hizkuntza ulertzeko, lortu harregu txipori aldatzea, eta jendeak kalean doan paisaia linguistiko hori ere zaindu egin behar da. Zertik, karo, gu eri bagea berai zaintzen, herri euskaldun bagea, eta gero dana, kalean ikusten baldin badute, ingeleraz edo erderaz, pixkat gure mezuak ere kontrakoak dira, ez? Eta gero dago hirugarren puntua, dala euskara produktu gisa bihurtzia, ez? Hemen, ez da beda pila, ea interesgarria dan, ez dan interesgarria euskara produktu bihurtzea. Nere iritzia da, ezetz edo, egin leike, baina ni nahiago dut lan egin euskara bisitariaren esperientzian transversalizatzeko eta bermatzeko euskara izango ala bere bisitaren gauza bat ohikoa eta biziko duna. Produktu bezala egitea oso zaila ikusten dut horrek beregan funtzioan eta hori kontsumitzea. Egia da, esperientziak edo sortzen diranean, hemen gu ez gerala ere turistiko bat esperientzien kontsuma handi bat egiten dana. Eta egia da, esperientziek egiten dutela gure eskaintza turistikoa asko aberastu. Euskararen inguruko eskaintza turistiko bat egotea, produktu bat egotea, Zumaian dagoen bezala, landu beharra, ez ikuspegirekin, hori errentabilizatu nahi baldin badezu, ez, oso zaila izango da. Karo, hori nahi baldin badezu, beste erraminta bat bezala, beste tresna bat bezala, bisitariak ikustezan, hemen badagoela Euskararen inguruko esperientzi bat, hortaz arduratuko dela, eta horrek jarraituko du, beste tanta bat bezala, beha bustitzen gure kulturaz eta hemen daukagun arduraz, bai euki dezake hor bide interesgarri bat. Eta azken
Azken diapua pixkatuan ingurun hausnartzeko, eta nun euki nahi dugun, euskerak zeharreman puntu nahi dugun eukitzea bisitariarekin. Claro, bisitaria ez dugu bakarrikain kontutan hartu behar hemen dagoenean. Bisitariak lehenik eta behin, hau da, bisitariak bidai batean danok egiten dugun rekorridoa, bai? Lehenik eta behin, erabaki behar du, ze bidai mota egin nahi duen. Zetik urtean zehar, agian bidai mota ezberdinak egiten ditugu. Izan gaitezke, garai batean bidai kultural bat egiteko asmo dakagunak hiri bat ezagutzeko, eta neguan turismo aktiboa egitea, eskiatzea jotea, noa baitea, adibidez. Eta pertsona berdinak gara, familia berdinak gara, baina une ezberdinetan bidai mota ezberdinak egiten ditugu, eta bidai mota horren arabera, eremu bat edo beste jarriko dugu aukeran. Orduan hor, guk lehenik eta behin, aurre aukerak eta horretan, ikusi behar dugu, euskerak zer rol nahi dugun edukitzea. Agian turismo aktiboko bidei bat egin nahi duen pertsona batentzat, agian euskera ez da garrantzitsua. Agian garrantzia ematen dio, begibiztan bezalako enpresa bat eukitzea aukera ematen diona turismo aktibo hori egiteko. Baina badaude pertsona batzuk bidei kulturalak egitea gustatzen zaienak. Uneko 25 bat, bidai uneko 25 bat inguru bidei kulturalak dira, edo kultura da arrazoietako bat. Bueno, hoiei begira, ikusi behar dugu, aukeraketa egiten dutenean, argi dago, hor Euskal Herriak eta Euskadik indarra badaukala, bisita mota horietan, hor Euskarak bere papera eduki behar du, ikusi behar dugu ze paper nahi dugun jokatzea, aukeraketa hori egiten dauden unean, Euskarak. Bigarrena, erabakitzen dutenean, nora etorri. Ze bidei mota, eta gero, jau erabakidet, nora jungo naiz. Erabakidet bidei kultural bat egitea, eta dazkat hiru aukera Perigora jo naiteke, Euskadira jo naiteke, edo erabakitzen dut jutea Zaragozara. Eta hor ja, hasten geha, nolabait, lehiatzen. Lehen, Perigor, Zaragoza eta gu talde berean ginen, turismo kulturalen aldeko erabaki hortan, behin biztariak erabaki dula turismo kultura hortako bideia egitea, hor bai daukagu ja aktibo handi bat, eta hor baige aktibo erakargarri bat. Eta hor egote aukera euskerako esperientzi bat egiteko, nahiz eta gero ez duen egingo, positiboa da, lagunduko diolako agian aukerak eta hori egiten. Hirugarren puntua, prestaketa. Hemen agian garrantzi gutxina dauka. Pertsona batzuk oso konstientziatu baldin badaude, agian hasi daitezke lau hitz ikasten etorri baino lehen. Baina prestaketan gehien bat ikusten dira garraioa, hotelak, zerrengo etor, agian ja erabaki hartua daukate hemen egitea. Gero dator bizipena. Gurmalean hemen zentratzen garanak. Bizipenean, bai? Hau da, zer egin behar du hemen dagoenean, ja hemen daukagunean pertsona hori. Kontuan euki ditula esperientzi pila gure herriarekin, etorri baino lehen. Impacto ezberdinak euki ditu gure gana etorri baino lehen. Da gero hemen daukagu bizipena. Eta hemen ja ikusi dugu 3 puntuiek, euskararekin ze bizipen euki dezaken bere bisitan, ze harreman mota, ze kontaktu une, hori dana, landu leiken puntu bada. Claro, gai izan baldin bagea, esperientzi horretan, impactu positiboak sortzen, bisitari horrengan, horrek sortuko dizkio denak markadore somatiko batzuk oso positiboak gure hizkuntzarekiko. Eta gero, kanpora juten danean, bere etxera juten danean, inkluso bidaian bertan dagonean, turista gaur egun bezen da hiperkonektatua dagola. Ez dezagun zalantzarik eduki, pertsona horiek gero hasiko dela bere inguruan, bere sare sozialetan, euskeraren inguruan, ondo hitz egiten eukidun esperientzia ona izan baldin bada. Hori ere oso garrantzitsua da, zekan gero pertsona horrek ere oso ondo hitz egingo die bere ingurukoei, bai hemen eukidun esperientzia, eta gainera euskerarekin ere eukidun esperientzia horretaz. Eta honean honekan. Eskerrik asko.